ez galtzagatik. Bueno, ongi etorri, gure aldetara, Nafarroako emakume bertsolariok gure aldetara, diskatik ateratako bertso saio ziklonetara. Eta, bueno, besterik gabe, lehenbiziko agurra botatzeko, eskatuko diet. Altxa horretarako Laura, mesedez. Arratsaldeon, kiskali dira, ezpeletako harriak, ez dakit nola egiten diren, ze modutara jarriak, terrazeoko lorategiko bertso hidratagarriak, freska daitezen zuen barruak, ahoak ta ez tarriak. Arratsaldeon, hau da beroa daukaguna ostra, gaur ezpeletak itxura ederra hartu du prefosta. Nafar aristokraziaren lehendabiziko koska, baina jauregi batek asetzen gaitu ozta-ozta. Konkista astera goaz, hemen kosta ala kosta, bertsoz gaztelu ikusezin bat sortzera gatozta. Arratsaldeon joanak dira odei beltzak, eta saio eder bat daukagu zuentzat, naiz ikusten ez utzi ikusi nahi ezak, gaurkoan erakutsi nahi genuke behintzat, gure aldetan dagona ez direla ertzak, gure aldetan dagona ez direla ertzak. Naiz da urduri dudan, tripa eta este, bertxokide hauekin ze gehiago aldut eske, saio eder untara adiegon zaitezte, takozatu zazue gu geuk bezain beste. Bueno, lehenago ez dut esan, baina eskatuko dizuet mesedez telefonoak itzaltzeko eta bai, saioan zehar ez jotzeko. Eta, bueno, hau esan da, gai bat jarriko dizuet, gai orokor bat, bakoitzak bere aldeak kantatzeko, eta justuki hori da gaia, badakizue, bueno, diska, bueno, Nafarroko bertxoztal elkarteko batzorde feministak martxan jarri zuen proiektua izan da, eta bueno, diska fisikoki badugu, eta diskaren izenburuak gure aldetara dioen horrek Luzia Goñi bertsolari nafarraren esaldi bati keinua egiten dio gure aldetara, edo bueno, gure bolara gebiltzala esateko, ez? Eta bueno, zuek ere zuen bolara ibiltzen zaretela imaginatzen dut, baina ze bolatara ibiltzen zarete zuek, ze aldetara. Kate ez da kate gabe ibiltzen gara biz
Oltza gaineko argitan eta etxeko gerizan, baina adinak ez du paratzen, bertze guzia baldintzan, 40 urte beteak baina, 15koen gisa. Horren ezberdina ez da, bertsoetarako plaza, gure bideek daukate, zuen bide askoren antza, ta bilaketa horretan galdu izan gara asko antza, nahastu izan dut nire aldea eta kontrako norantza. Aldarrikatzeko asko dugu modu bat ote da, gure aldetara diska berrik izaigu atera, naizta bakoitza ibili bere modura bere artera, bakoitza bere estiloan ta hasi gaitezen batera. Beti gaude onespena ta perfekzio baten zai, askotan sinisten dugu ez garela ontako gai, baina gu gure alboetara hori beti dugunez guai. Gu ez gara perfektuak, baina ez dugu ura izan nahi. Ama alabak dira Erika eta Idoia. Erika ama eta 14 urteko alaba Idoia. Idoia txikitatik joan da bertso eskolara, amak animatuta. Azken aldian ordea, jendaurrean kantatzeak lotxa ematen diola eta ez da eroso sentitzen. Gaur, amari esan dio ez duela bertso eskolara gehiago joan nahi. Berriro ere eziketaren lana ederki egina, irentsi duzu emakumeen atzerantzako dotrina, zu ala ere beti izan zara, neskatxa ausarta fina, zorionean bertsolaritza taultza ez dira berdina. Eta bertsoa maite dut ama, ta badakitzuk ere bai. Urte askotan naiz izan naizen bertso bat osatzeko gai. Holtza gainera igotzen naizta, nolako bertigoa ai. Enaiz eroso sentitzen eta ez dut sufritzen segina. Nik ere hori sentitu nuen, ai sentsazio
berbera, ta hartzen diot tristura handiz, errepikapen tankera, naizta etorri mamu guziak, holtzan zure gainera, zure lekua topatu zazu, ta egin zazu aurrera. Baina bertsoa bihur daiteke olakoetan kartzela. Enoa ausartenoa ongi ta utziko dut jabela. Nire txokoa bilatze hortan ama uste dut horrela. Holtzatik kanpo ematen du bertsorik ez dagoela. Publikoaren berotasuna senti daitekean bertan, bide gogorra izanik ere ez zaite murgilpenetan. Biok batera sartu gaitezen, konpleju gabe errekan, eta batera kanta dezagun Nafarroko txapelketa. Txapelketara joate hori joama baizera zera. Hori gehiegi data uste dut egin behar dela atzera. Naiz eta orain bertso eskolatik egingo naizen atera. Bertso saiotan egon gaitezke ta joan gaitezke batera. Getarako Amaia eta Sarai, mesedez. Zuek biak gure aldetara CD-ko produkzio lanean zabiltzate lanean. Egile bakoitzaren lana grabatzen, letra jasotzen, musika masterizatzen, diskaren liburuxka diseinatzen, pasako dituzue datozen hilabeteak jotake lanean. Une honetan, Amaia zuk azken grabaketa jasotzea besterik ez da falta, datorren fasera pasatzeko. Sarairen lana da, eta grabatzean argi sentitu duzu. Kantu honek diskaren harmonia zapuzten du. Nola eta zer esan, hilabeteak jotake lanean. Une honetan, Amaiak azken grabaketa jasotzea besterik ez da falta datorren fasera pasatzeko. Sarairen lana da, eta grabatzean argi sentitu du. Kantu honek diskaren harmonia zapuzten du. Nola eta zer esan. Aspaldi igaroa entregaren marra, omen nintzela falta zitzaizun bakarra. Oso harro egonda galdetu beharra, zergatik jarri duzu hain aurpegi txarra.
eta lana bukatu duzu Sarai jada, eta geratu zaigu ongi behar bada, baino kantu batean fijatu behar gara, zeta bertso rap trapa, bertso doinu alda. Molde guztiak hautsi, behar bada ezpada, horregatik hurbildu nintzen nirrapara. Zuri ez gustatzea amaia markada, zertzen ordun zertzen joatea gure aldetara. Ta gure aldetara izan denez ala, guk egin dugun lana ez denez makala, baina ohartu naiz ni orain bere ala, ni banaizela oso tradizionala. Tradizioa hobe atzean aztuta, jakizu rapadela geztiaren punta. Probatu nahi zenuke etzazula uka, berriz egin daiteke zure hautsa sartuta. Baizen nire burua berritzea daukat, bestela gerako naiz modetatik ni at. Urrengoan proposa dezagun guk behintzat, eta kantatuko dut bertso bolero bat. Ofiziotan Iruna aritzeko Idoia, Erika eta Sarai, eta zuentzako gaia. Sarai, zuk badakizu Idoiak eta Erikak elkar gustoko dutela. Celestina lanean aritzea zenuen planeatuta gaurko poteorako, baina hemen dabil Idoia beste lagun talde batzuetakoak gustoko dituela 8. aldiz esaten. Saraik badaki Idoiak eta Erikak elkar gustoko dutela. Celestina lanean aritzea zuen planeatuta gaurko poteorako, baina hemen dabil Idoia beste lagun talde batzuetakoak gustoko dituela 8. aldiz esaten.
Arratsaldeari eman behar diogu idoia aztu irati amaia usue. Gauza bat ezu hartu naiz orain aizue, biek ile kolore berdina duzue. Azken aldian ez dut ilea aldatzen, ta dudan kolorean ongi dut paratzen, baina naiz hasiko bertan fitxak sartzen, idoiak ez ditia eta begiratzen. Ile kolore bera daukagu guk zeren, bion burua beltza den da gauza zer den. Baina biok ikusi alduzu hemen, ondoko maiko neskak zeinen guapak diren. Neska hoiek urrutira joan daitezela, hemen ere badago merkatu itzela. Zeinen gustora gauden hizketan horrela, baina uste dut kandelak eusten nabilela. Idoia gurtu dute, hiruk gaur edo bik, honetan segitzeko ez daukat gogorik, ara begira ez dit egiten kasorik, Zelestina bezala ez duzu preziorik. Pote horako hemen gu elkartu gara, ta kandelak eusten zu zabiltzaia jada. Agian erika hori daukagu ze ara, jantzi duzun soineko hori polita da. Zurekin ligatzeko hainbeste meritu, arropa ipatu duzu ta hortik segitu. Erikan alkandora begitu, nire ustez erikak puntu asko ditu. Eta hitz egiten dut nik hizketa alaiz, barruan gorde ditut mila pena ta gaitz. Argi hitz egingo dut gaur puntual garaiz, basoinek hori gabe ederragoana. Arropakin galdu naiz, ez ulertututik, hemen argi dago ta gustoko dute bik. Agian erika gustoko daukat nik. Maitasun bertsoren bat dedikatzen badi.
Gaiarentzako gai bat emango diot eta herrimekin abanera bat osatuko du, eta hemen gaia. Amaia, familia bazkari batean zauden. Beti bezala, familiako helduak ari dira hizketan. Zure gurasoak, izeba osabak, aitona. Halako batean, osabak esan du. Oraingo feministek kexatzen pasatzen dute egun osoa. Ez dakite zer nahi duten ere. Ahotsa altxatzea erabaki duzu. Badaude aitona mona, Entxalada. izeba eta osaba, dago urdaiazpikoa, Dardara. eta dago entxalada. Haiek badaude hizketan, Zirrara. eta sortu zait dardara. Haiek esaten dutena, Barrikada. ez dirdara, ez zilarra. Eta nik egingo diet, Asamblada. enfrentuta barrikada. Hemen mailan montatuko, Plazara. dut nik neuk. Bai barrikada, asamblada. Plazara. Eta nire ahots hau, Gara. aterako dut plazara. Zeren feministak olatu, handita indar bat gara. Horren idoia, itxa. Eta gai bat jarriko dizut, atzekoekin interakzionatzeko. Idoia, zure atzeko hirukideek, zure bizitzako 3 etapa ordezkatzen dituzte. Jaio berritako etapa Erikak, nerabezarokoa Amaiak eta helduarokoa Saraik. Zer diozue elkarri esateko? Orain sortu zait nire aurrarekin, ni egoteko aukera, eta gustura hitz egingo nun, harekin biok batera. Hemen zaudeta ara, hain desberdinak gara, esan nahi nizuke zera, oso gustura joango nintzen, orain zurekin parkera, oso gustura joango nintzen, orain zurekin parkera. Baina bi plano ezberdin gara, urrundu gara zeharo, zeren denbora aurrera doa, ta joango da gehiago, pozak eta tristurak, ta barreneko urak, denboran dira igaro, neska indartsu ausarta zara, eta gitzarro nago, neska indartsu
hartxu ausarta zara, eta gitzarro nago. Ta sarairekin elkartutzeko ez da hainbeste geratzen, pare bat gauza dut esateko probesten zaudela atzen. Zara hain serioa ta zurekin sesioa, baina nik zaitut maitatzen. Baina gehiago utzi zaiozu lehengo aurrai ateratzen. Baina gehiago utzi zaiozu lehengo aurrai ateratzen. Etzazu uste jolastu nahiak, eginen dizunik alde, lagun kuadrilla duzu oraindik, eta gu sasoiko gaude. Iluntze poteoa, nahi bada surfeoa, jakin ezazu alare, aurra kanpoan dut beti eta gainera herrietarik gabe. Aurra kanpoan dut beti eta gainera herrietarik gabe. Eta nera bebezela naizta, erakutsi talentua, egunak sarri bukatzen dira, eta zaude nekatua. Instituto garaia, ba omen da alaia, ta naiz ez den pekatua. Etorkizuna pixkata aztu, eta bizi momentua. Etorkizuna pixkata aztu, eta bizi momentua. Ikasketekien zure burua, ez ezazu matxakatu, bale bai ikasi idoia bai, baina zu ongi pasatu. Zu errebelde izan, gazte kuadrillen gizan, mozkortu eta dantzatu. 20 urte dituzu, zuk ta beraz bizitza gozatu. 19 urte dituzuta, beraz bizitza gozatu. Bakarkaritzeko Erika altxa mesedez. Eta zuretzako gaia. 40. urteko krisia, askotan aipatu izan da. 40 urtera iristean, gatazka hasten omen da norberarengan. Sarri esaten da garai horretan aukerak galdu izanaren sentsazioa areagotzen dela. Nostalgia nagusitzen dela. Eta atzera begiratzeak galdera existentzialak azaleratzen dituela. Zer egin dut bizitzan, nor naiz, dalakoak. Erika, zu ordea, atzera begira ibili beharrean, bertxotara itzuli zara.
plazara bueltatu zara. Zer ikusten duzu aurrera begira jartzean? Zenbat almohada besarkatuta, ai eta zenbat gau bela, alde batera egin dezaket horrela, baina borobil mugitu oida bizitzaren manibela. Krisirik ez dut orain sentitu, bertze batzutan bezala, eta badakit urterik urte trenak pasatzen direla. Momentu gozo ta ederra da, mila aldapa tarteko, eta bizitzak emango dizkit bertze amaika ez usteko. Bidea eti egiten dugu, ez gara gelditzen seko, ta zorionez denbora dago egoteko egiteko. Barru aldera begiratzen dut kanpora ateratzeko. Negarrak ere egiten ditut, baina barruan dut laba, ta pauso sendoz abiatzen naiz, eta amildu bertara. Naizta gorputzak askotan egin izua ta noski traba, luze begira jarri nahi nuke, ta lasai egin algara. Noski plazerra bada zuentzat, plazan ikusiko gara. Sarai Altxa, puntu erantzunak erantzuteko. Zuretzako gai hau da. Sarai, zu Iruñeko alkatea zara. Gaur egunkarirako elkarrizketa bat egin behar dizute Iruñean udari begira hartutako erabakiei buruz. Aurten ere ez dugu San Ferminik izan,
Kolpe gogorrak daude urtero bizitzan, hala ere jar zaitez, ziudadelan gerizan, hipodromo batekin zeongi gabiltzan. Kontzertu ugari baina euskara ze gutxi. Ezin zaio espazio asko hartzen utzi. Euskarak indabiltza ikusi makusi, gero laukatu dira bestela ikusi. Alde zaharra alda guztion terraza. Ostalariek pasa dute urte latza, beraz maiak ekarri ditugu onantza, zuri horrek kaltea egin dizu antza. Gazteak egunero botelloia egiten, ta haiekin zer egin ez dugu jakiten, bada ezpada txakurrak guk gauero irten, inoiz baino gehiago jarri ditut aurten. Entzierroaren ordez daukagu ipika. Eta izango da hori izango da kristona polita, ni hortxe egongo naiz itzalean jarrita, kubataren bat hartzen mozkortzen hasita. Zezenketak berriro itzuliko aldira, ni aspaldian nago horretxi begira, jende asko keluke nahiez baina tira, niretzat jartzen dute jai guztien ginda. Lauak altxa orain, ofizio bat koplaka aritzeko. Herriko jaiak prestatzen zabiltzaten laukide zarete. Egoera pandemikoa dela eta jai egun bakarra antolatzea erabaki duzue. Baina ederra izan behar du honek. Amaiak mozorro lehiaketa proposatu du. Urteko irudi esposaketa bat Saraik. Erikak herri bazkaria. Eta bingo musikatua Idoiak. Lasai egon neskatxak ze herri honetan, lasai egon neskatxak ze herri honetan. Lasai egon neskatxak ze herri honetan, ospakizunak dira maiaren bueltan, tralarai larai, tralarai larai, tralarai larai larai. Ospakizunak dira maiaren bueltan. Erakusketa egin dezakegutita, denak bihurtu gara argazkilari, talararai larai, lararai larai, lararai larai larai. Denak bihurtu gara argazkilari,
baita. Bingo musikatua zenolako poza, adin guztitarako baita proposa. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, adin guztitarako baita proposa. Eta mozorro gaua dut proposatzeko, normalean ez garena bertan izateko. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, laralarai, normalean ez garena hortan izateko. Aspertuko dituzu hemengo tango, zure esposaketara nien naiz joango. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, laralarai, zure esposaketara nien naiz joango. Bazkarita bingoa doaz parez pare, banekien bi hauek liatuta daude. Lararai, larai, lararai, larai, laralai, larai, larai, banekien bi hauek liatuta daude. Liatuta gaude baizu zara testigu, Saraik herri osoa esposatu nahi du. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, Saraik herri osoa esposatu nahi du. Egongo da paiazozta printzez beteta, eta egin aldugu mozorro honen lehiaketa. Lararai, larai, laralai, larai, laralai, laralarai, egin aldugu mozorro honen lehiaketa. Bingo ta karaoke azelako zamak, hoiek izaten dira espainolen planak. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, laralarai, hoiek izaten dira espainolen planak. Amaia otsaietik aserrez beteta, iazko mozorroa armairuan dueta. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, iazko mozorroa armairuan dueta. Bingo musikatua ingo dugu ara, eta mozorratuta joaten algara. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, eta mozorrotuta joaten algara. Gutaz ere mozorra egin gaitezke ai, orduan hemendik nork izan nahi du sarai. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, laralai, orduan hemendik nork izan nahi du sarai. Nahi bali baduzue maskarilla jarri, baina ez aztu ardoa litroka ekarri. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, laralarai, baina ez aztu ardoa litroka ekarri. Naiz nik erakusketan egin nahi nu festa, beste hiruen plana mozkortzea baino ez da. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, beste hiruen plana mozkortzea baino ez da. Baina egun perfektua behartzaigu atera, beraz egin dezagun guztia batera. Lararai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, beraz egin dezagun guztia batera.
Inork ez du mozorroz jantzi maskareta, urte osoan musuko eraman du eta larai, urte osoan musuko eraman du eta. Ja, saioa bukatzen ari da eta eskatuko dizuet librean aritzeko puntuka. Lehenengo aldiz kantatu dugu guk batera, Ta egia esan ez da hain gaizki atera, lauren artean oso onjaritu gera. Gaur gerturatu gara Iruñeko ertzera, neskak burua altxa ta beti aurrera. Neskak burua altxa ta beti aurrera. Jaitsitako bururik nik ez daukat bate, horrek egiten baitu guztioi kalte. baina deskantxorako behar ditut tartean. Zenbat zama pisutxu eta zenbat kate. Gaur zuengatik jantzi gara elegante, gaur zuengatik jantzi gara elegante. Eta jarrai dezagun gure aldetara. Zabalduz gure ahotsa batera bestera. Ta aterako gara indarrez plazara. Aldea definitu behar da bada ezpada. Adi azkena ez da izango behar bada. Adi azkena ez da izango behar bada. Ta gaurko panorama oso goxoa da. Naizta maskararekin izan nahiko traba. Noiz behinka jolastu behar da Celestinara, ni etxean bezala sentitzen naiz jada. Gu gaur oso gustora hemen egon gara. Gaur gu oso gustora hemen egon gara. Bueno, eta azken egunak kantatu baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiogu Bertsozale elkarte, Nafarroko Bertsozale elkarteari, Karrikiri elkarteari eta Iruñako udalari bertso saio hau posible egin izanagatik, zuei guzti ere etorri izanagatik. Horre ate ondoan badira diskak salgai baita ere, animatzen zaituztegu. Eta, hau esan da, azken aurrei egingo diogu. Nafarroako barrunbetan, plazaz plaza, munduz mundu, lehenengo aldiz partekatuta, zuekin hainbat segundu, tan
bertsolaritza karrera bat da, arnas luzean zein gudu, jauregiekin amestu baina plazak nahiako ditugu. Gaur alkate izan naiz, ez nire kaltean, lau emakume holtzan, bertso atakean. Gauza hauek ez dira sortzen bapatean, erregerik gabeko jauregi batean. Zein ongi egoten den konplize artean, zein ongi egon garen konplize artean. Mil esker egotearren hor mugitu gabe, gu egindakoakin oso pozik gaude. Naiz eta hasi garen suabe, suabe, ez peleta bihurtu dugu gure aldare, hemen egon baikara erreginen pare. Iruña izan dugu gaurkoan ertzeko, lorategi hontan elkar loratzeko, gure ahots anitzak entzunarazteko, eta gure tokia aldarrikatzeko, elkar ikasteko, elkar babesteko, lasai kantatzeko, lasai okertzeko, holtzan behingoz eroso sentitzeko, holtzan behingoz eroso sentitzeko. Bai, bueno, ni Idoia Granizo naiz. Ni Amaia Laseras, Barañaingo bertso eskolakoa. Bueno, eta ni Saganakoa. Niretzat bada bizitzan zehar orain arte izan dudan arnasgunerik handienetako bat. Bai, niretzat ez dago definizio zehatz bat, Amaiaren hori konpartitzen dut, asko eman dit bertsolaritzak. Baina uste dut, eta besteak beste hori dela aldarrikatzen dugun gauzetako bat saio hauetan zehar, bakoitzak bizi duela bertsolaritza era batean, inkluso igual guk geuk egun bakoitzan bizitzen dugu ezberdin, eta izan daitezkela gauza asko. Bai, bueno, nire kasuan nik bertsolaritza deskubritu nuen hezkuntza arautuan, LH-en, egiten den ikastarotxo horretan. Hortik aurrera bertso eskolan eman nuen izena, bertso eskola sortu genuen, artean Altsasun entzagoen bertso eskolarik. Eta geroztik ez dut, egia esan ez dut utzi, jarraitu dut bertso eskolan, eta gero ja hasi ziren plazak, ez da, hasieran etzen horrela kontua, gero ja plazak astean bestera batean bizitzen hasi nintzen, noski, eta orain jarraitzeko asmoz eta motibatuta. Ni hasi nintzen hori ere oso txikitan, eta aritu nintzen, sartu nintzen Barañaingo bertso eskolan,
Eta ordutik ere jarraitu izan dut bertan unibertsitatea aldu denera arte, eta orduan orain banabil pixka bat gora beraka, usten dudala, bueltatzen naizela eta hori tarteka. Eta hori, baino nik bai sentitu izan dudala nahiko modu txikian edo barnean. Osea, bai izan dela bertso eskolari batea eta hori, baina gero plazak eta lehiaketetan ez dut horren beste parte hartu agian. Bueno, uste dut biontzat lehendabiziko pausoa dela bertso eskolara joatea. Gero beti hitz egiten da bertxotan atzeko lan bat badagoela ez, norberak egin behar duen lan hori, eta hori ja bakoitzaren araberakoa da, baina bertsoa elikatu behar da, leku batetik edo bestetik. Eta niretzat garrantzitsuena olako saio baten aurrean, gero saioak eta saioak daude berdin ez gara prestatzen saio baterako edo besterako, baina olako baten aurrean zehazki, niretzat oso garrantzitsua izan da, azken asteetan igual elkartzea eta batera ibiltzea, eta batez ere saio berezia izan da, kasu honetan emakumeon sarea indartzeko, emakume sarea indartzea saioaren aurretik ere garrantzitsua izan da. Bai, bueno, niretzako da pixka bat biluztea bezala, ezakite, usten duzu jende guztiak zure burua ikustea edo zure gorputza esaten duzun dena, kantatzen duzuna, eta beraz niretzako edo nik sentitzen dut biluztea bezala. Eta hori, gero badago disfrutatzen dudanaren eta gaizki pasatzen dudanaren arteko oreka bat. Orduan, bueno, da pixka bat bizia ematen du hori, ez? Bai, nik justo holtzara igo aurreko momentuan, pasatzen zaizkit agian 1000 gauza burutik, artean nire, erabat improvisatu delako, zer jarriko didaten, ez motatako ariketak izango dira, norekin ez dakitzen bat, eta gero saioan zehar oreka hori mantentzea ez da errexea, askotan ibiltzen gara gora eta bera ez, batzutan gozatu batzutan ez, eta burua bueltaka etengabe eta deskantsatu gabe hori egia da bai. Txua ez. Gizonaren papera baino ahulago dago oraindik ere gaur egun eta gauzak gorantza doaz, hori ere esan beharra dago, duela urte batzuk olako saioak pentsa ezinak ziren, baina oraindik ere beharra dago olako bertso saioak egiteko eta argi ikusi da bestela, guk batzuetan guk plazak sortu ezean, plazak ez zaizkigula etortzen eta olako aitzakipean edo proiektu honen pean antolatutako guztiak hori indartzen laguntzen du. Nik uste ere emakumearen papera gizonezkoekin alderatuta badagoela limitatuagoa. Jartzen zaizkio gai eskasagoa batzuk, puntuazio eskasagoak ere ematen zaizkio genero kontuarengatik, badirudelako agian emakumeek ezin dutela gauz bat edo besteari buruz hitz egin edo bakarrik agian hitz egin dezaketela gauzatzei buruz. Orduan nik horrela definituko nuke ere bai, idoiaz gain. Ni ikustu hor nahasten direla gauza bat baino gehiago, ez alde batetik dago adinaren kontua eta tradizioaren kontua, horre esan beharra dago bertso molde asko daudela eta bertso moldeak berak ere asko evoluzionatu duela azken urteetan. Orduan, bertso tradizionaletik ateratzen diren gauza asko eta asko baditugu. Bestetik uste dut adinaren kontua ere badagoela eta ez direla geografikoki ere ez dela gauza bera, adibidez, adinari lotuta, Gipuzkoa baten badago izugarrizko mugimendua gazteen artean bertso saiotara joateko ohitura izaten dute askok eta hori Nafarroan agian ez da hainbeste ikusten. Orduan uste dut gauza asko hartu behar direla kontutan eta olako plazetan edo olako molde berrietara erakartzeko ere balio dutela horrelako saioek, kasu honetan gazteak. Ja, nire ere gertatzen zait, nahasten direla bi gauza horiek, agian alde batetik izan daiteke kultura tradizional bat, baina esan duzu bezala hori molde horiek aldatzen doaz, baina beste aldetik ere egiten diren bertso da leku, kanpaldi, eskolartekoekin eta dena, jende gazte asko batzen da eta gure artean egiten da, nola baiteko sare bat, eta niko ongi pasa izan dut ezagutu duan bertsolari gazte guztiekin. Orduan da nolabait ongi pasatzen delako, orduan gomendatzen dut batzea, eta gainera kultura tradizional bat babestuz edo mantenduz.